Amarentzat oparia. Egun hona itatxo. Pastela. Ta, Zoragarri dago. nahikoa da, txikitxo. Osorik orde behar dugu amatxoren urte betetzerako. Zer nahi duzu? Oparia erostea ahaztu egin zait. Ez duzu oparirik? Pentsa dezagun, Badakit. Barkatu, baina amarentzat da. Kaixo, mokollo, zertan ari zara? Ateko txirikorda desagertu zait. Norentzat dira loreak? Barkatu, baina nire amarentzat. Oh, zeu saiko xoa, eta koloreak. Dotore geldituko dira nire mai gainean. Amatxorentzat dira? Ez dakit, zerbait bereziagoa topatu behar zenuke berarentzat. Ze moduz onelako marko bat. Beno, amak badu 60 eginiko argazki polit bat ondo geratuko da. Ederto? Tira, etxera joateko ordua dut, enuke nahi amaren jaira berandu heltzerik. Pastela ere badago? Bai, etorri nahi duzu ala? Pozik gainera. Kaixo gautxori, zertan zabiltza? Traste honi zarata pixkat ateratzen. Benetan unkigarria. Eskerrik asko, bai marko polita. Nire amaren oparia da. Urte betetze jairagoaz. Oh, zure amaren urtebetetzea? Etorri nahi baduzu pastela egongo da. Nola ez ba, nik musika joko diot. Obo, jakina. Eta, zuk amari marko hori eman nahi diozu? Bai, egokia da. Horixe dela. Hementxe jartzeko egokia. Ez alda liluragarria. Oh, kuadro polita. Bai, baina... Ikusi haziekin egin dudan iduneko zoragarri hau. Hauxe bai izango litzatekeela opari ona. Zuretzat, Niretzat? bidezko tratua da. Exelin! Kaixo denoi! Itxaron! Norako ainarin? Gure amaren urte betetzera goaz, basatoz? Bai, Hori jertxe goxoa. eskerrik asko. Amak egin zidan, baina handiegia da. Ez duzue uste? Eta urdina ez da nire kolorea. Lagundu ateratzen. Oh! Zeinen iduneko dotorea. Oi, Beti nahi izan dut onelako bat. ai, amari gustatuko zaio. Zer da hori? Nire amaren oparia, egoki... Amaren oparia deseginda. Etzako ezin. Beno, antinezko mataz ere oparitu aldio nire amari. Atsegin du narpilea. Zukaren narpilea eta nik txirikorda emango dizu. Txirikorda? Goizean aurkitu dut, mokolloren etxetik hurbil. Nire txirikorda. Eskerrak aurkitu duzuna, Zapi. Baina nik hartxikiri eman nahi diot.
Artilea nahi duzu txirikordaren truk? Nik ez dute zertarako behar. Idunekoa emango dizut nik. Nik ez dut idunekorik nahi. Oso iduneko dotorea da, nire markoaren ordez hartuko dizut. Marko bat daukazu? Lehen nirea zen. Marko bat. Utziko didazu egonen Bai, batean? oso dotorea. Zer egingo diot orain amari? Oparirik onena nahi nuen, pozik hartuko zuen zerbait. Neuk eginiko zerbait. Badakit, ideia bikaina. Non da ama? Logelan, Ars txiki, zu zara? gertu zaude. Bai eta lagunak ekarri ditut. Zaratak entzun ditut. Zer gertatzen da? Zorionak, Atzama. Eskerrik asko. Aspaldi behar nuen. Kaixo, baina, Artilia, zeinen eder. Eskerrik asko guztioi. Zorionak amatxo, zuretzat dira. Etzat batu dituzu. Oi ama eruz. Oi ama. Aira, oi. Badakit hau ez dela hain ederra, baina... Usain onatu.